Hemen pandemia, nik uste dut Euskal Herri moduan, no? Probablemente asko sokerragoa hemen, zeren osasun zerbitzuak askoz eskasagoak direnez. Orduan, momentu honetan asko situazioa oso larria da. Ematen dagoela, hemen beste virus mota bat sartu denez, eta inauteri ostean, kriston inkrementu egon dela. Orduan, gure programa, azken finean gu 3 programa desberdina daukagu, eta programa bat beraz da pertsonalki kooperatibaren jutia eta pizkat lagundu. Orduan, programa hori edonola gelditurik geratu da, eta egiten ari garena, edo bideokonferentziaz, baina, edonola aldatzen ari gara gure lana. No? Zeren, esaten ari naizena, no? Beraz, 3 programa desberdina daukagu, programa bat da, edonola, seguimiento a cooperativas, baina beste bat da, jarraipen bat, sortu dugu talde bat, kooperatiban arteko talde bat, eta hori mantentzen ari gara. Eta azken finean egiten ari garena da, programa desberdin bat sortu dugu. Adibidez, momentu honetan, Gabitz, hemen Rio Grande do Sul badago da grado técnico en cooperativas, orduan hori esan gure programa, baina edonola lanzatzen ari gara formakuntza berri bat. Orduan hori bultzatzen ari gara, zer momentu honetan nik uste dut momentu aproposena da horretarako, eta lehen esan programa importante bat. Orduan, edonola egiten ari ganena da, programa bakoitzen importantzia moldatu edo aldatu. Helburua betikoa izan da, azken finean gure helburua da asegurar o mejorar la situación de las familias productoras. Orduan, zelan egiten dugu hori? Lehen bageneukan 3 programa desberdin horiek, soporte a cooperativas, beste san acompañamiento de un modelo de gestión, horretarako gu egiten ari garen modelo de gestioa hori akompainatzen ari gara, edo bultzatzen ari gara kooperatiba bakoitzean, eta gero formakuntza. Orduan, formakuntza pertsonalak edonola hori gelditurik geratu dira, baina bultzatzen ari gara formakuntza orokorrak edo formakuntza online, edo orduan hori mantentzen da. Baina adibidez, modelo de gestión hori gero eta importantzia asko edo gehiago hartzen ari da. Beste bultzada bat egin nahi dute. Orduan, azken finean, edonola hori responsabilidade hori mantendu egin behar dugu. Azken finean, gero bai ikusten duzu emaitza badauzela. Orduan, edonola elkartasuna mantendu egin behar da, bai. Eta bultzatu eta ezin da gelditu.